Bai, ezta? Bueno, esaten egon naiz, kafetxua eta pintxua eta gero, garri ikusten garila egoitza honetan, da jarraituko dugu gure ekitaldia, betikatik dago, eta mai inguru honetan, edukiko dugu 3 emakume, senduak, esperientzia askotuak, eta esperientzia hori gurera ekarriko dabe, ezagutuko dugu euren lana, zergatik, zein dan beren motivazioa, eta zeintzuk diren euren emaitzak. Lehenengokoa, ezkerraldetik hasitza, Ana Urrutia, bera da medikua geriatra, kurrikulum luzea eta sendoa, ezin lan askotan laburtu, eta berak ikasitakoa zabaldu dau filosofia batuen izango neban, Ana. Txarto esaten badot, mesedez zuzendu. Liberakare. Lotura fisikoa eta kimikoak kentzeko metodologia bat, bere erabilia da gurean. Gero daukagu, Jasone Baroa, parkatu, Jasone nere Urbina, erizaina, eta dago lanian egoitza berezi baten, kostaldia, Bermion, Santi Espirituz deitzen dana. Bermioko udaletxinegak eta patronatuak zaintzen dau, eta egoitza horretan, azalduko duzu zein dan zuen lana. Eta, nire albuan, Leire Dia, Silvestre, gizarte laguntzailea, udaletxe asko ezagutzen dozuz eta egoitza asko, eta Liberakare, proiektu garrantzitsu honetan, bebai arduraduna Santi Espirituz egoitza. Eta besterik gabe, Ana, Rutia, nahi dozunean, hartu zure denbora, eta gozatu nahi dugu zuk kontatuko duzunaz. Egunon, lan hori, eskerrak gonbidatagatik, gure lana erakutsiko dugu. Esan nire euskiri eskaskarra dela, da, bueno, ia beraka askoz bat esaten, zer entzun duten. Kristura esan behar dut, itzali asko entzun dutez, baina danak erderaz. Orduan, bueno, lehenengo biderrez, da, euskaraz entzun dutena, asuntu hau. Así que, bueno, apurke, da, ia, lortzen badatu zuek haitxukien esaten dutena, objetibo lortute. Berak esan duen moduen, nire medikunaz, da nire esperientzia kontako, eta lotura fisiko eta kimikoak kentzeko esperientzia, neurie eta eure gehiago, ni baino gehiago, kontako nabe, ia bermio zegin dugun, Liberakaren metodologia zelaz. Bueno, nire ustez, zera, osasunean, deshumanizazio arrazoia, duki doguz, gaixotasunean zentratuta gagoz, teknologian, prestakuntza etiko eskasa dugu, nire ustez, eta ez dugu zulertzen ondo gure praktikak askotan, lan eskaian ditzea, koran ratioak gainditu gabe, pazientearen exigentzia igoera doie, defentsako medikuntza ditzen dugu askotan, motivazio falta, arreta paternalista askotan, eta hori dana, ekaitz perfektuan, nire ustez, deshumanizazio korronte bat, sartzeko, ez dugun gaixotasunaren aurpegia ikusten, eta niretzako hori oso grabea da, ondala 15 egun nire paseiaten horrelako asuntu bat, eta hori eta gero, zen lotura fisikoak eta kimikoak, estresetan, eta iakentzen kentzeko, nire erakundean, eta beste batzutan, diskututzuetan. Horren gehieneko esponenteetako bat da, lotura fisiko-kimikoak hori, deshumanizazio korrontekoa. Asko erabiltzen dire, nagusien artean,
nagusi zaintzan eta osasun mentalan. Baina ez bakarrik egoitzan, leku guztietan zuk hartzen duzu paziente tipo bat, handrie, edade askogaz, jauzitzen dena, edo konportamentu anormala dituzena, da nutuitzen dugu beti. Egoitzetan ikusten dugu, itzelako porcentaiak. Baina ospitzaletan bai, asko ikusten da. Horre, paziente guztien normalien, arazo asko egoten da eta normalien nutuitzen dugu. Nutuitzen dugu, zentzu egaz, guretzako normala da, niretzako eba izan zen, eta guretzako praktika duina, bai da, baina pentsen behar dugu ez dala, ez da udintasuri, pertsona bat gotzen baduzu, egotzetan ikusten dugu egun guztietan, ordu guztietan batzutan. Eta ospitzaletan egoten da nime bai bat dine. Lotura fisikoak eta lotura kimikoak, psikofarmakoak txartu erabilitzen. Nire esperientzizek, ontsa momentu enez, baina nik Torresuriko egoitzan nintzen, medikoa izan nintzena, eta batera zuzendaritza. Hau garrantzitsua da, ze loturan asuntue da kudeako asuntu bat, ez da medikun asuntu be. Zu prozesuak aldatzen baduzuz, lotura bari geratuko zen. Ingurunea ondo erabiltzen baduzuz eta neurrizik ondo erabiltzen baduzuz ingurunean eta prozesuak kanbizetan baduzuz, erizaintzako prozesua, gehien batez. Normalien ez dekuzuz lotura. Eta orduen zuzendari modu, konturatzen ditzen horretaz. Eta zankide bat, eta kejain zan, nire loturak erabiltzen abezen, normal. Fizikoak, berapakarrik ikusi bazen, fizikoak. Zintzutei. Mediko izan zan, Inglaterratik etorritzen, da berantzako oso agarra izan zan hori. Gauruen, hori da gero, kesa hori da gero, liberakaren metodologize sortu nahi. Ez du izenaren asuntu guztize, eta pentsenaren hauetik joan beharnaz loturak entzeko. Da horlan sortzen da liberakare araua. Gernikan, gure residentzien. Hori da gero, Espainia guztizetek hori da gero sortu naben Cuidados Dignos Fundazioa. Erderazteko izena ze gure izenaren leku guztizetara eruan. Da hori ingeldu duen dalaia, amala ustute. Ontsen momentuen, zabaldu dugu Espainia guztizetik, ontsen momentuen bai Portugalen gauz, eta Sudamerikan, Ego Amerikatan, eta, frantzizen bai asko gara. Frantzizen ez da askorik, guk gehiago dugu guz, baina eta guzti, etxuen ziez, batzu dugu ez. Egin naben ikerketa bat, eta ikusi naben nire emaitzak oso honek izan zirela, da horregatxik, pentsena, oso zein bidot, ze hau ez da duina, beste modu batera zain duen behar dugu. Da, hau da, pentsa dugu ezin dela, da horregatxik gure barik, kapur-kapurke, goragoa eta goragoa joan da, erabilkera, loturan erabilkera, da, asko dekogu leku guztizetan. Leku guztizetan ez bakarrik egoitzetan. Eta horregatxik, liberakare sortu zen. Ontsen momentuen gauz, leku askoten ez bakarrik egoitzetan gauz, adinikoen egoitzan, desgaitasun zentroan, osasun mentaleko ospitalean, ospitale soziosanitarioan gehienet Katalunian, rehabilitazioko ospitalean, ospital normaletan, eta bai etxietan hasi gara, familizegaz eta prestakuntza eta etxe. Momentu honetan, heldu gara, pertsona askotara, hor ikusten duzue familia askotara, 70.000 familia eta profesionalak, eta hobiena da, 9.000 pertsona aztatu dugu, beste modu batera, aldugu zaindu. Berdetu bihur zena da, nivel guztietan, erakunde guztietan, ez bakarrik egoitzetan.
Hone dire gure taldeek, bukaten gara, da erakutzen zago, aldaketa hori egiten. Bermion lagundu dugu modua. Lotura kentzea zer da, niretzako dauz bost idei gogorrak, bat lotura fisikoa, lotura kimikoara erabiltzen. Normala da, jentiari ez dago guztetan lotzea egotie. Horren erraitzik, azkenien zintzuroi bat ipiniz baduzu, azkenien pertsoni txarto jartzen da, eta lotura kimiko bat erabili beharko duzu tranquiltzeko. Da, bardin, txarto interpretatzen baduzu, pasetan jakona, esango duzu, eske gabaz, sartzen dugu pertsoni adibidez, egoitzetan pasetan da, 8 da, gura dugu 8 entzetie, 12 ordu. 12 ordu. Nagusizik ez dira egoten hainbeste denbora, ez da behitzen du, dano dakigu, hainbeste denbora, da, klaro, sartzen badugu 8 ordu gizetan, izarri dau, atzegutzen da. Beratzeko normala da, baina guretzako ez. Da esaten dugu, ez deula ditzen horik. Da ez deula ditzen horik, jartzen zago psikofarmako bat. Ez deula bideo psikofarmako. Psikofarmako hori lotura kimiko bat da. Jartzen zago, da, klaro, erdilo da, baina bera gure izen deu atzegutzen da. Elementzia itzen deu, bera gure da. Hola da. Pentsatzen badugu ondo, normala da, lo indor, 8 ordu, edo igual bederatzi, da ez deko duguleri eta atzegutzen da. Baina gura dugu geizan dugoti horien. Eta jartzen dugunien lotura kimikoa, berak atzegutzen da, erdia apuntatute da, eta jauzuitzen da. Jausten da, eitzen dugu lotura fisiko bat jarri, horien egoten, derrigorrez. Batek bestieri egaten du. Eta askoten bai, zentzuri ipintzen badugu, da, klaro, normala da, ezako guztetan, da peri dutzen deu, kentzeko, jakita zinadeko, ipingotza eta portxoret, alperiro, lotura kimiko. Hau ez da alternatiban asuntu dut bakarrik, bai erabiltzen dira alternatibak lotura kentzeko, baina ez da bakarrik hori. Inbehar dugune da, eredua kamizio. Bermion dugun modun, nahi espetuko da beto. Inbehar dugu pertsonerengan zentatutako zaintza osoko ereduara joan inbehar gara. Kanbizeo, inbehar dugu, zerotik, hamen dinote moduen, 180. Aldaketa totala da. Beste kultura da, beste filosofia bat da. Psikofarmako guztiak lotura kimikoa dire, ez. Hori esatie, esaten badu, izako. Tegeri bada, zeholan ez da, hori ez da badugu, aldugu esan be bai, buruko bine deko zunien, ez dut dugu paracetamol bat, botetzu. Hori, enbehar dana da, analizu ondo, noiz ipini behar da psikofarmakoa. Da orduen, endugun moduen bermin, nirek eskutuko duen nigan beto, hartzen dire pertsonaka, da esaten du, hau lotura kimikoa da. Hau psikofarmako terapia da. Hau mantendutzen du. Azkenien, lotura kimikoa danak kentzen duzu. Ez tozuz kentzen psikofarmako guztiz, kentzen duzuz lotura kimikoa. Kulturala da. Gizartean dago, familiak eskatzen da bez, esaten da, eske tranquilin bada, eske loin bideu, eske atzebitzen da horietik, ez jarri, eta klaro, lehen mailako arretara asko joaten dire hori eskatzen. Da, residentzizen da, pasetan da. Ez klaro, atzebitzen da, eta atzebitzen hori, jarritzazu da, zu jartzen zazu, ezin jozu ingezea. Zu zara joaten bere, zu ez hau eretzien, ezin jozu ingurunea aldatu. Da, hori dago, azkenean, loperido, ledo depraz, edo zozer jartzen zazu. Edo zintzur hori. Gizartean dago, osasun profesionaletan dago, eta normala da. Normaltasunera erabiltzen. Da, ditu moduen, aldaketan dugu filosofiak lehenengo, eta gero, ez da erreza, metodologi bat erabili behar dugu, ez da erreza. Pertsonen konportamentu profesionalen konportamentu aldatu dugu, da, ez da inoiz behar erreza. Aldarein, baina. Hau itzeko jakin dugu ondo zer da lotura fisikoa eta zer da lotura kimikoa. Esan dinetu moduen, psikofarmakoa ez dire danak. Lotura kimikoak hori, ez da hola. Definizioak ondo jakin dugu, zeintzu dire, da orduen, hau ikusten badugu,
elementu bat itzen dena da lotu pertsona ezin da mugidu, ezikutu bere gorputzeko leku bat libre. Hori lotura fisikoa da. Vale? Eta lotura kimikoa, niretzako, nire definizioa hau da, erakundua. Vale? Lotura kimikoa izango litzateke funtsezko bi baldintza betetzen ez dituen administrazio psikotropiko. Farmakoa eman aurretik, pazientearen eskubideak gutxiago mugatzen dituen terapia bat bilatzea. Pertsonaren eskubideak gehiago babesten dituen. Hori normalien ez dugu ditzen. Kasu gehienetan, jokabide gogaikarria edo desegokia agertzea saihesten duten edo pazientearentzat edo bere inguruanentzat arriskutsua izan daitekeen pertsonarengan zentratutako prebentzio ekintzak egin behar dugu. Hori da ingurunea moldatu da hobetu. Ingurune fisikoa hobetzea, tratu hobetzea, zukartzen bazara, dementzian aurrien, da zenartzen du. Tranquil egon, hori ez du funtzionatzen. Zure gorputze, zure agotza dena izan behar, tranquil egon, zebetela, berak irakurtzen dugu, baina entzuten du, tranquil egon, baina zure eskutsu ikusten tranquil, ez duzu lortzen ez. Hori dana ikizin bide. Paziente bakoitzaren individualtasuna ardatz duten zaintza prozesua, izan dut lehen kudeateko prozesua direla, erakunde baten hori behar da, zentratu prozesu guztiz pertsonen. Terapiak farmakologikoak asko erabiltzen dugu. Psikoterapiak eta bar. Eta pazientearen onura bilatzean, pazientearen interes onenean eta haren autonomia babesten aplikatzea aurreko neurri porrot egin ondoren. Hau dana ikusten dugunien, lotura kimiko baten aurrean gauz. Zer ditzen dugu, guk erakundeetan, izaber moduen gudeko guz, liberakare dekoz, lau zutabe. Hone dire, bada autonomia onuragarria, errespetua autonomia, ez do gure niri lotzi, pazienti hori esaten behar dugu moldatu behar gara, da pentsatu behar ez do gure lotzi. Behar dugu, zuzenin behar dugu arazo hori, ez dugu batera lotu barik. Erreza da esatie, baina, klaro, aldaketa guztizien da, hori horredi erantzuna emoteko. Pertsona erdigunean jarri eta prozesuak pertsonengan jarri. Ekipo, talde interdisciplinarra eukitzea, ez bakarrik. Ez da medikun asuntua bakarrik. Legea bai izaten dugu, medikoak da sinatutzen abena lotura, baina hori bakarrik. Beste guztize, danon artien, ez da baietun behar dugu, zeran kentzen dugu, ze esan dute moduen, kasi da, gehizena da, erizaintzako prozesu aldaketa. Eta gero, etxen dugun laugarren zutabean, vigilantzia, familizegaz bierra, eta alternatibak, eta hori oie bajuek edo ziroie berezizek edo horrelako gauzek. Eta ez dakiz egaitxik, edo dozte, molestu izte, zentrazioa. Hartzen dugu sindrome neuropsikatiko bat, eta jartzen dugu neurri farmakologikoak. Eta ingurunea moldatzen dugu edo adaptatzen dugu. Orduen, arazoa ez badugu konpondu, orduen esaten dugu, igual behar psikofarmakoa. Konpontzen badugu horrela, hitzen dugunera, kendu psikofarmakoa, ze lotura kimiko bat da. Holan da. Eta erabiltzen dugu metodologi bat hori etxeko bederatzi irizpidegaz. Hone dire. Lehenengoa, analizizain farmakoterapia, farmako lotura kimikoa hori. Bakutxan, nerek esplikoko dugu beto. Gero, diagnostiko etiologikoa.
arazoa. Hau arazoa segaitxik gurot izan. Konportamentu hau segaitxik deko. Segaitxik altzetan da. Igual, baino gure joan. Eta esan zago, egon hori txartu izan ez dugu denporari. Hori ez eta matzazu dementzia bateri, ez dut txuingo kasurik eskaltzen da. Da, claro, txizelarrez deko lez, da gure dugu elez joan, da bera pentsa dugu entxeo momentu joan, edo ez dugu ez bakarri gure dugu altzeu. Dementziak etzen dugu gure da bera. Eta zuk ez bat zara moldatzen berari gana, altzeu da, da, claro, hori frakildadez, jauzingo da. Jauzingo da, aportu da, gero esango dugu, jorge, altzeu da, jauzin da, bai, claro, baina. Esan zu gure da bera altzeu, da zuk azurik ez dut, zuen izan induzu. Egin ez dugu denporari, koin ezin jo, hori ezin txasu esan, dementzia bateri ez dut zungo azurik, eta ingo dugu bera gure da bera. Prozesua aldatu duzu. Jakinin bizu, askotan bebai, konportamentoko arazoa da, gure da belako, beste bategaz bebai, esaten egututzu baten, zer gura duzu, zer sentitzen zara, hori, seguramente, segurazki atzeugo da. Seguru, atzeugo da, eta azkenien igual jauzi. Hori dena, ez du dizo bizuia zelan nundau hori arazoa, diagnostiko etiologikoa izan da. Gero, diagnostiko psikiatrikoa, bai, ikusko duzue, berdinio, psikiatrikoak ez dugu zikutu. Ze psikiatrikoak, normala da, psikofarmakoak erabiltzea. Terapia ez farmakologikoak bai erabiltzen dugu. Tratamentu farmakologikoak analize ditzen dugu, espezitzen dugu, bakotxak, egamos moduan dugu. Apurka-apurke, goiez, irizpide guztiz epazetan, eta azkenien, prozesu guztiz epazetan gero, bakaldu dugu, psikofarmakoak lotura kimikoak direnak. Eta etxe dugu, bakarrik psikofarmako terapia. Zin da gure helburua, hori zaintza bizikalitatea aukitzea. Eta horan, pentsan behar dugu lotzen dugunien ez dago bizikalitatea zaintza. Hori, badaitzeko gorra da, baina hola da. Ez dela, egunte edo galdetu, gure pazientieri da, esan dutzuet, beti esaten dut, pertsona bat izaten batzazu, nik zuri altzut zain du lotura barik, eta lotura gaz. Eta bizetan, nik dakitz, zuezarela jauziko zen, nik dakitz zaintzen lotura barik. Hor dau, zelan da, giltze hor dau, eda la klabe, da, nik dakitz. Osea, arazoa zuk ez duzu, normala da zu, dementzia bategaz, etxe gure duzun ez dementziak gure da benetan. Ez dugu etxuten. Normala da jauztie. Normala da, hori dana, normala da. Umiek negarritzen dugu, kontsulta baten ipintzen bat suponendo hotza, bai, normala da. Normaltasunez hartzen dugu. Dementzia bai, normala da. Euren komportamentu normala dire. Guk, irargunera moldatu, eta pentseu, normala, antzetie, normala ez da bitxuten zebez, bale? Eta nik ikesibidot, geuzet beste modu bat ere. Nik dakitz zuri zaintzen, lotura barik eta lotura gaz. Segurako zen. Kasu bizetan, kalidate bardinegaz, bardine gurotezan, ez zara jeuziko. Kasu bizetan. Segura duzu. Segurtetan duzu. Agentiek esaten amena, normala da, ez lotu. Bardine lortzeko, normaz jeuziko, ez lotu. Hor dago autonomia, pazientien autonomia. Hori da, gure den duzutaren. Baina, klaro, martxan aldugu ipini, ze dakigolako martxan ipini. Horretarako, prestatzen behar zara. Ez da erraiza, baina hori da aldaketa. Profesionalak itzen dugu aldaketa.